Kaixo, Ainara Martin naiz, Topikeko zuzendaria naiz eta Gipuzkoarra naiz. Topik da nazioarteko txontxongilo zentru integrala. 1985ean museoa sortu zen. Justizia jauregia izan zen eraikinean gaude orain. Kolekzio propio daukagu, 400 objektu erakusgai daude mundu osokoak eta oso anitzak. Eta horretaz gain, azaroan Titirixa izeneko festival bat ekoiztu eta sortzen dugu eta festival hori etxe hau baina askoz zarragoa da. Andoain eta Donostia artean bizi naiz eta arte ederrak ikasi nituen. Gauzak egiteko behar dezu beti talde bat. Gaude Topikeko dokumentazio zentron. Ni harrera neote naiz, nahi dezuenean, ongi etorria zate. Ekoizpen eta programazio departamentua gera. Topiken barruan Topik Lab ildoarekin badela txotxongilolaritza bilatzea da aurkitzea txotxongilolaritza tradizionaletik kanpo. Erakusketa eta zarkako proiektuen arduraduna. Hau oso ikusgarria da, akumulazioagatik, asko daude txontxongiloak, teknika oso desberdinekin egin eta aktibatzen dira, eta batzuk telebistatik ere oso ezagunak. Nere atzean, euskal kulturarekin lotutako txontxongilo bat dago argi eta garbi, ikusiko ez dute eta ezagutuko ez dute oihalonengatik, eta talde hori behar du proiektuaren atzean egon eusten, bultzatzen eta egiten. Niretzako hori ere bat da super importantea.